Adierazi triangelu angeluzuzen isostele baten azalera eta katetoaren luzera lotzen dituen funtzioa. Triangelu angeluzuzen izateagatik behar du izan angelu bat 90 gradukoa eta isostele izateagatik bi kateto berdinak izango dira. Hau da, katetoni X deitzen badiogu, edo katetonen luzera X baldin bada, beste katetonen luzera ere X da. Azalera, dakigunez, da oina X bider altuera X zati bi. Beraz, X berbi zati bi. Beraz, funtzionek aberdin X berbi zati bi lotzen du katetoaren luzera X hirukiaren azalerarekin. Kasu honetan, aldagai askea X izango da. Hau da, katetoaren luzera eta menpeko aldagaia menpeko aldagaia izango da A dela noski hirukiaren azalera. Adierazten badegu grafikoki funtzio hau, beti bezala egin beharko genuke balio taula bat, nun goiko lerroan beti bezala jartzen du X, aldagai askea, eta menpeko aldagaia A kasu honetan. Balio batzuk emango dizkigu X-i, eta ikusiko du ze balioak lortzen dira harentzat. X minus B denean azalera izango da. Hemen gaude. Hemen dauko funtzioa, azalera izango da minus B bar B lau, zati B, B, X minus bat denean minus B, minus bat bar B, bat, zati B, bat biren. X 0 denean, 0 bar B, 0, zati B, 0, bat denean, bat bar B, bat zati B, baitare bat biren, eta bi denean, bi bar B, lau, zati B, B. Izango litzateke gutxi gora bera horrelako zerbait. X ardatza. Y ardatza, minus bat, minus B, 0, bat, B, eta puntuak dira minus B, B, minus bat, bat biren, hor gutxi gora bera, 0, 0, jatorritik, koordenatu jatorritik pasatzen da, bat, 0,5, hor nunbait, eta B, B. Gutxi gora bera, ikusten dugu izango dela horrelako parabola bat. Ikus dezagun GeoGebrarekin, bai estatuko dugu, horrelako zerbait dela, I berdin
x bar bi zati bi. Ikusten dugu hobeto margotuta noski, baina da aurrean margotu dugun parabola.